Gaur laugarren bidalketarekin arituko gara, eta bidalketa honek bi atasa ditu. Hirua eta hiru B. Hirua. Ikasleek lanean aritzeko beharrezkoa izango dituzten komunikazioa eta elkarlanerako kanal eta tresnak zehaztu eta evidentziatu. Kasu honetan, posta elektronikoa eta Classroom plataforma dira erabiliko ditugun komunikazioa eta elkarlanerako tresna digitalak. Gmail ikastetxean erabiltzen dugun posta elektronikoko aplikazioa da, eta honen bidez ikasleen galderak erantzun eta orientazio akademikoa emango dugu. Beste alde batetik, Google plataformaren Classroom aplikazioa balioko digu irakaslearen material guztiak ikasleen eskura usteko. Era berean, Classroomen foroa erabiliko dugu ikasleek eta irakasleek ideia trukatzeko. Eztabaida ildo batean iruzkinak argitaratuz. Foroan, leku bat ireki dugu baliabide digitalen buruzko zalantza komentatzeko eta argitzen joateko. Hemen ikusten dugun bezala, daukagu erabiltzen dugun Gmaila, hemen Google plataformako aplikazio desberdinak erabiltzen ditugunak, urtean zehar. Gero, hemen Classroom, lehen esan dugun bezala, hemen Classroom barruan honek dira ikasgai bakoitzeko Classroomak. Hemen gure kasuan komunikazio barruan Classroomen sartuta, ikusten dugu nola hemen foroa dagoen martxan. Beste aldetik, 3B atasa, ikasleak elkarlanean aritzeko sortutako eduki digitalak eta baliabideak ikaskuntza plataformaan ikasleen eskura jarri dituzula evidentziatu. Hemen ikusiko duzue, nola Classroomen joan gare jarduera bakoitza altzaten, ikasleak eskuragarri edukitzeko. Kasu honetan, ikusten duzuen bezala, tal bakoitzean genialiren atasa joan gara altzaten. Beraiek klik bat egin eta lehen aurreko bidalketan azaldu ditugu geniali desberdinetara sarrera edukitzeko. Eta hau izan da dena.